Eguerdion, Jolanda Arrieta naiz, idazlea naiz, baina baita ere idaztetik eta ipuinetik eta olerkietatik eta bizi naizen sortzailea. Eta hemen daukagu letren jolaslekuan liburua. Liburu hau enkarguz eginda dago, horrek ez du esan nahi enkargu txarra izan denik bat ere ez. Askoz ere goxoagoa izan dalako, enkargu goxoa izan da. Hau izan da pastel eder bat egitea bezalako izan da. Eta gaia zan, liburutegia eta hartzailea bigarren mailako umea. Baina bigarren mailako umeak daude, ume asko daude, eta ematen du bigarren mailan ja mundu guztiak irakurtzen jakin behar duela, baina zaila da irakurtzea, bizitza osoan ari gara irakurtzen ikasten, eta buruan hoxe neukan, batzuk erraz irakurtzen dute, erraz ulertzen dute, eta beste batzuik kosta egiten zaie letren laberinto hortan sartzea, laberinto bat ikusten dutelako. Eta nahi nuen bihurtzea laberintoa jolasleku. Eta jolasleku hori zein izango da, liburutegia. Liburutegia izan beharko lukelako, eta leku askotan badaia, dagoeneko ja bada, letrekin jolasteko, letrekin adiskidetzeko leku bat. Orduan, hemen dago letren jolaslekuan. Eta dauzkagu, Odei eta Amets lagunak, eta bati kosta egiten zaio letrekin jolastea, eta besteari bat ere zaio kostatzen. Eta orduan, bata besteari laguntzen diote, baina azkarra dana ez da beti azkarra, beste gauzatxo batzuk ere okerra egiten dituta, eta letretan trebea ez danak, hortan laguntzen dio. Orduan, egin dudana da, irakurketa prozesu zail hortan, 3 fase jarri ditut, eta kostatzen zaiona horrek, lehenengo zatian, kontatzen du, besteak proposatzen dion jokoan, letrak daudenez, esaten du, ez letrak ez dira nire lagunak, ai. Orduan, beren lagunak, beldurro hori eta aurre juzgu hori edo esperientzia txar hori errasten biguntzen laguntzen dio, eta proposatzen dizkio jokoak. Eta joko horietan betikoak daude, beti erabilizan ditugun jokoak daude, ahotsarekin zerikusia daukatenak, eta lehenengo irakurlekin ez ezik gero ere divertigarriak dienak, ez da, ahokorapiloak, asmakizunak, liburuen pertsonaiak esanez, liburuak nun egon daitezkeen jolastea, pisten bidez liburura hurbiltzea, eta pista horiek dira beti bi lagun hauen artean sortuko duten konplizitatea eta adiskidetasuna handitu egingo dutenak, ezta? Orduan, bigarrenean hori dago, adiskietzen hasi gara pixkat, jolasten hasi gara, eta 3. partean ja, dagoeneko, liburutegian berriro ere geratuko dira, jolasteko leku bat, delako liburutegi hori, letrekin jolasteko leku bat, eta hor liburutegiko hormak ere Eider Eibarrek oso ondo jantziko ditu, umeen harremana eta konfiantza eta konplizitatea handitu ala, eta ia 3. hortan, 3. zati hortan, nolabait arazoak dituen horrek, arazo gutxiago dazka, eta hau da bukaera, agurra, eta agur hontan, liburutegia dena dago, beraiek egindako joko edo arrastoen ikutuak agertzen dira hormetan, eta lagunak elkarrekin doaz, posik eta kostatzen zaion horrek, esaten du hauxe. Odei naiz, 7 urte ditut, eta letrekin adiskidetzen hasi naiz. Eta hauxe da, helburua. Hemen ikusten duzu, txontxongiloak ere badaude, eta hemen daude lagunak. Odei eta Amets. Oso desberdina direnak, baina desberdintasun hortan, elkaren artean, jokoa, jolasa bide hartuta, bizitzari zukua eta dizdira eta kolorea eta hotxa, letrak hotxa direlako, musika direlako, jarriko dutenak. Agur, hurrengo arte.